hija mutil, jolasaren txanda iritsi da. Nervioso? Ez jarri, lasai egon, Marrazki bat egingo dugu, baina Aritz ipuin kontalaria izango da, eta guk berak kontatzen duen historia, irudikatu. Irudikatu. RS ez da? Ba, ez ze zailtasun bat izango du, baina sorpresa duzuentzat orduan ezin du kontatu. Orduan aurrera jolasa. Prest, zaudete? Prest! Bai? Hostia. Gaur goizean, mendira joa. Nire motxila hartu eta arian jarri naiz. Ide zigarro batera iritsi naiz, ide daude. Ide laretsua, edo ide eldurgarria. Ide eldurgarria hartu dut. Urrunean, zerbait ikusi dut. Gerturatu eta 8 bat zela konturatu nahi. 8ak ide okerra hartu dudala esan dit. Eta erdia egon, eta ide loretsua hartu dut. Zaldi batekin egin dut ojo. Zaldiaren gainera igo naiz, takotan, takotan, takotan. Ia jertzera iritsi gara, bat atzean, ostras, sorgin bat da. Zer? Sorgin bat! Sorgin bat! Sorginaren erratzean igo naiz, eta bat-batean Doraemonekin egin dut talka. Demora! Kostatu da ulertzea, Aritz. Hombre, kostatu da ulertzea, kostatu da honekin hitz egitare bai. Venga, bat. Zelotza. Bi, the review! Toma! A ber, Nireak emoten dau. Oso itzuzia, baina begira, hau da, zu motzila hartuta, joan zarela, bibide, bat loretzu eta bat beldurgarria, zaldi aurkitu duzu, Sorgina, Doraemon, ate magikoa. Ni gelitu naiz, ja, motxilakin, Motxila? bibide ez diela ikusten, zaldia, eta hor sorgina bukatu. Zaldia, sorgina, eta hor otxoa dago. Marrazki bezala. Marrazki bezala, zurea politago dagoan ebarkatu. Badak. Baina, objektiboki, historian gauza gehiago anek ditu, Orduan esan genezake, anek irabazi duela? Hombre. Venga, ane, zuk irabazi duzula, bengoz! Gustura egon zara? Oso gustura. Bai, posten, ez?